Batzuk tarota irakurtzen dute, beste batzuk kristalesko bola, eta nik lapikoaren ipurdian ikusten ari naiz gaurko saioa mundiala izango dela. Juhu! Mikel Lizarralde dator gaur nirekin kozinatzera. Mutil arrunta dirudi, beste hainbat bezalakoa, baina gure gonbidatua mediuma da. Espirituekin hitz egin eta etorkizuna iragartzen du. Red Velvet tarta prestatuko dugu elkarrekin, eta deskuidatuz gero espirituren baten laguntza ere izango dugu tarta prestatzerako orduan. Gure tartaren gurinaren bila erresileraino joango gara. Esamane baserrira. Bertan Urraki Esnekiak izenpean Xabierrek gurina eta beste hainbat produktu ekoizten ditu bere behiek ematen duten esnearekin. Ondoren, Irunera joango gara txokolatez de Irun ezagutzera. Aitziberrek bonboi berezi batzuk prestatuko dizkigu asteburuari ongi etorria behar bezala emateko. Red Velvet tarta prestatuko deu, espirituei gustatuko ote zaie. Kaixo lagunok, eguerdion, hemen txegaude, Mikel Lizarralde eta Bitjok, onge torri, zer modu? Eso, mil esker, oso gustoa. Oso gustoa. Aber, ze preparatzen deun gaur? Ikusik, zeo ze goxua seguru. Dina ez oso abile, eh? Ez, segun zertan, bai, zua dibidez espirituak ikuste dituzu, ez da? Bueno, hori bai, baina kozinamentotan. Kozinamentotan ez? Gutxi, gutxi. Vale, adibidez, gaur hemen balda espiritu ikan hemen gure. Hore, klaro bai ez. Une oro. Beti gaude, klaro. Beti? Eguka aukera dezakegu ate bat ireki, edo ez, eta beraiekin harremanetan jarri, edo ez, entzuten jakin, edo admititu, edo ez, baina inguratuta gaude, beti. Pasados. Ba, ikusikoek, earki pasako jau, eta Red Velvet ikusgarria prestatuko deu, eta goxua, adi lagunak. Bueno, launak, eta Mikel, garatuko ya nondik noa ibiliko gaituken, vale? Vale. Bueno, azteko nola ez, ba, plunkeko bizkotxo antzeko bat inbiar deu, Red Velvet adana, eta nola ez, gorrilla inbiar deu. Orduan, red bakizue inglesez, gorrilla dala. Eta hemen, ingo deuna da, aurrena, lehorra dana juntatu, dala hemen irina, hemen dakau bikarbonatua, kakaua, eta kolorante gorrilla. Hoi alde batetik jarriko deu. Eta beste alde batetik, bueno, lehor guztia esan de, baina azukria hemen sartuko deu. Ingo deuna da, gurina pomada puntxuan jarri, azukriakin naztu, hoi dana naztuta dakaunean arrautzak bota, aurrena bat, gero bestia, eta gero ja botako diu jogurra, eta esnia, eta hemen dakau beste kolorante bat likiduentzako, bale? Eta hor du nahuek, batzuk bakizue kolorantek lipiduantzako izateak, likiduantzako, eta besteak lehorrentzako. Orduan, bilak bihar ditu, bale? Bilak bokotako ditugu, nasketa ingo deu bilana, eta jarriko deu moldetxo bat igan, hemen txe, labea sartuko deu, eta hau ingoa, 40 minutuan, 175 graduta, bale? Hemen, bakizue, ba, molde zaharra balin bada, ba, koipi eman bertzaiola pixkeat, edo gurina eta irin pixkeat, ba, espeatzeko. Hauek, silikonazkoak berri jadianian da, oso errezateatzea, eta gaurkoan ez diogu botako. Gero, honek enbati eramateu buttercream, moietako butter antzeko batzuk esaten dira mantekila batituak, bale? Bai. Eta gazu hontan gaurkoan kremazko gaztakin ingo deu. Baina hemen ingo deuna da, azukre eta gurina ondo naztu, txokolate urtu eta berta bota, eta geho idana ondo naztuta da honian, ja gazta botako jo. Eta hemen, geho jarriko deuna da, apaingarri gisa frutua jarriko izkigo, eta hemen marmelada antzeko bat ingo deu, bale? Ze, oso salia laiz. Ba, oso, oso. Oso, eh? Asko, asko, baina bai, hau, bueno, hau eleante. Eleante. Bueno, eta gozo gintzan ibiltzea laize bai. Pixka, pixka, baina trampa hakin itean nik, eh? Zatikan. Makina txiki bat zaukar launtza iten bata. Ah, bueno, bueno, hori balin bada erabiltzia erabilin bihar da. Bai, bai. Bueno, jarriko haitu martxan. Eta martxan jartzeko, ingo jatena ikikungo ez, barruko hau iten. Nahi bialdo egin kizunek. Bale, hau itzako.
Haue bai. Eta hauek junber gara hemen pixkat betu. Hau nazteko azukrekin, nahiko gorra dago. Bai. Hemen emango jogo, 30 segundu. Eta esan dugun bezala bestiare bai, pomada bezala jarriko dugu, bale? Bale. Bale. Bueno, hau, martxan jarriko dugu. Eta ni bestian bila jungo naiz, debai berdetek alako pomada jarri. Bueno, tal diberdian, kontatu jaz, eh? Medium bat izan, zer de medium izan? Medium izan nahi du bitartekari bat. Vale, bai, medium, erri janda ona. Hori da, zubilanak vale. Eitetugunak. Ados. Hemen gaudenak, mundu ontan, hemen planeta ontan bizigenak, eta zeruan daudenak, ez? Esaten dute batzuk, hildakoakin, hildakoakin ez? Beste aldean bizigenak, zegu ez geha hiltzen. Horregatik egiten dugu mediunidadea, ez? De, frogatzeko, jarretzen degula, jarretzen degula. Ia juntza ite gau, Jesus. Lasai. A panorama. Gero, este que se retratzen. Bai, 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 lasai. Este, ez zio kudu igan, hori buen ningo genadek. Berta bota. Venga. Kusiko ek, Berta bota koia, nila unduko ja gaine, Dana batea bota koia hau. Venga, bota horrea. Bota horrea. Ideal. Vale. Eta guain, azukreak inaztuko zu. Venga. Eta, nazten jun lasai, vale? Vale, erreminta. Emango zut, mingaina bat. Mingaina bat emango izu, vale? Hala, oso ondo. Vale, eta bingo duguna da pixka garritu. Venga. Eta hemen erori bada, de bai. Nio nea. Vale. Bueno, eta orduan, bitartekari horiek lane horiek itu zuenak, ez da? Hori da, ba, bu hiltze ganen ez gai hiltzen. Bu jarraitzen dugu bizitzen, eriotza da gero. Eta orduan, ba... Arima, ez da? Arima eta konsientzia, ze asko esaten dute, nik daukat arima bat, baina ezken nik ez daukat arima bat, nik naiz arima bat, nik orain daukat gorputzau. Baina gero ki dezaket beste bat. Eta orduan, ba, gure konsientzia gu garena, gure esentzia, ba, bizitzen jarraitzen du, gu hilda gero. Eta bestaldetik izan nahi digute ondo daudela, lagundu nahi gaituzte, gurekin egon nahi dute, gure bizitza hobeagoa izaten lagundu nahi digute, eta bueno, ba gurritan zaiatzen geha. Eta zu ditezuna hori aprobetxatu ez da? Bueno, bestek erreza izan, Nire gara pena, baina bueno, oin ondo, familikoak eta ondo hartu die, da ingurukuk bai, da pixkate neuke puntxu hartu zua. Eta zergatik esate jozu ez dela erreza izan, oze, ze oztopo somatu izan dituzu? Ni naiz urretxukoa, nire familia da azpeiti askoetikoa, eta alfin, 80. Markadan, baume bat, tortze zan esaten. Ezke, hau ikusten dut, beste hau ikusten dut, ez dakizen jake izan dit, ba bihar hau gertoko dala, ez dakizen hilko dala, edo, bakizu, ez dakizen. Ja, jendeak esatizu, hau zertan nahi de. Bai, jendeak, eta neuke bai. Ez? Nik, euke bai, Neuk pentsatzen nian, neuk sortzen niala, ez? Neuk eiten niala hori. Nik ez banu esan, etzan gertauko. Eta, bakrik, oza, nik hor konflikto handi baina aukean, zen nik ikusten izkian gauzek, nahi nituna partekatu, eta batzutan bai, ituan gauze, ba, launtzekok, baina beste askotan, jo, ba, sufritu iten nian, ze gauze gertatzeituan, da ni pentsatzena neu sortzen ditula. Baina adibidea jartzeko, adibidea. Ba, matematiko zala, edo istripo bat gertako zala, edo uolde bat egongo zala, eta lako espirituak izan dit, edo askotan, nahi gabe ez, konzentratzen ditxean punto baten, ba, igual, arbelai begira, ikastolat, eta ikusten dian, arbelan gainetik, hola pelikula bat bezala, da, ara, hau eta hau pasakoa da, hau eta hau gertako da. Eta, klaro, gertatzen zenen, ni pentsatzen dian, neukei nula, neuk sortu nula. Ah, ik sortu gala, geho gertazke ari hori, ik pentsatu galako gertatu gala, ez da? Da, nire familik tena izaten lagundu, baina etziketen zezan, nola hain, edo... Eta nola alpizka sufritu nia, baina bueno. Eta nola eman dilo guelta hori da nahi? Ba... Ez sufritzeko eta ondo eramateko. O nola ja izen maten guelta, o eman dio ja guztiz guelta. Ba, enustu ja eman diotela. Balde batetik, ja, onartu diat, ba, hau, elokaiz. Hau da, nire bizitza eta ni olako nahi dezin nahi zaldau. Eta zaio nintxean aldatzen, zaio nintxean, ez izaten, beste gauze batzuta dedikatzen da, alare, ba, honek, beti hau etortzeuan. Beti hau etortzeuan, da azkenen, ba, errendio ina da, pentsa dira, bueno, ba, bizitza, olako bada, bizitzak, hau nahi badu, hau bada nire destino, pues jazta. Ba, eta bai ulertu diat, formakuntzakin baitare, nik Kanadan bizi izan du nitxean, ikasi nian, ba, espirituakin, fiskat, konektatzen, da zesan, da noiz zesan, da nola, da noiz konektau, da noiz ez, orduan bai ikasi nian, ba, fiskat distantziatzen, ez? Ba, gauza bai gertatzen denen, ez da lan ere errua. O zozek esaten detenen, o barkau, sentitzen deten, nola esan, nola ez esan. Eta, bueno, bazkenen, ez tek nik egiten diaten gauze bat. Ni ez nahi behatzetatik bostetan mediuna da gero ez.
Una mediuna, nere zentzia de, orduan, ba, ikasin de... I, Mikel, baino, zehazki, zer da espirituato, no? Nola el... Bai. El que pues ni que chequiunak, no es gaitugenak mediunak, ba batxundituta gelditze gaitu eta ordu nik nola espiritu batekin hitz egiten dek edo elkarrizketa bat edukitzen dek edo. Bueno, hori este gainerrez esplikatzen, eh. Uk espiritu bi gauza izatezo. Alde batetik, espiritu maiuskulaz, horrek zen edik, o guk izaten den espirituen mundua, horrek zen edik, guk ulertzeko hildako dana. Espiritu bat, normalen guk izaten den espiritua dek, ba gure zenitarteko, gure familiarrak, ez da dena biziri, ja, ez? Edo ez diena bizi hemen arlo terrenal hontan. Eta nola komunikatzen nahi zen? Ba, era ezberdineta, ez? Kontakto guztiak ezberdina dituk. Ez zaudek beti bi kontakto iguala denak. Baina, nik normalean ikusiten diat, ba, espirituan aurpegia, espirituan gorputza, pertsona horren hori zan bezalakoa, sentituten dian neure gorputzean, ze hiltzan, oza, zertaz hiltzan, ba, infarto bat eukio bazun, ba, nahi, bihotzeko mine jartzen zitek. O, txeke, ba, estea alertu bazitzaion, estea, edo kotxatek harrapa bazun, nahi sentitzen diat, impactoa. Eta eraberen, sentitzen diat, behak dauzken emozioak, da, transmititu nahi ditunak, eta batzuetan, maikusuko dizkiat, simbolo. Espiritu horren ingurun. Ez tek zatea bezala, a ber, operadora, irugarren da, emeretzi, iru emeretzi logelakin nahi detitzegi. Bai, pixka komplexu egin historia. Ba, askotan, ba, espirituak emango izke simbolo, baina ikulertzeko modun. Eta gero simbolo horiek interpretatzen, klaro. Porque ez tek igual ikulertzeken abezela. Eta lehenko neskate kontatzen zian, bere atxe hiltzanen, ba, atxe senale bat eskatzen ziola, eh? Senaleak emateko, eta beti neskazarra, urrezko batekoa ateatzeko da. Kartak erikitzen zitula, eta behin da berriz, eta behin da berriz, da men, da han, azaltzen zitzaiola. Dardu nire konsulta etorri zanen, nik, nauka korretzen behar kontatzen zian, nik esan omen itxoan, ah, ezke zure aitaik karta jokun gustatzen zitzaion da, ez da. Jo, ezke, nahi irakusten dit, da ordu nire esplika hori nitxoan, nahi irakusten dit zure aitaik neskazarran jokua, ezautzen zu nola da, da behar, guarazte eta ezautzen da, esplika hori nitxoan, da gero, jo, da neskazarra tokatzen zaiona, bateko urrea, irabaziteu. Da, klaro, neskazarrak behantzako etzeukek sentidoik. Karta jokun, ez, beratxe egiten diten karta jokun, baina bateko urreak zugarrizko sentidua zaukean behantzako. Dardu negarza ziuan, dadan naulertzula, ez? Dori reintzekea, guk eskauzaikea, gure zenitartekoai, ba, seinalek emateko. Baina guk ulertu ditzakegun era baten. Ez? Berezia, berezia, egia esan, bai, bereziaek, no? Ez gaitu genak, ja. bai, ez dekiaten, nik. Bai, askotan pentsatzen dugu, imaginazioa, kasualidadea, zurekin pentsatzen nahi nintzen da, zutek kudia zu. Nik nahi zute kasualidadeak, pentsatzen nahi gertan ere bizitan gertatu zaitena gatikan, ja. Ez da? O, kausalidadea. Kausalidadea. Bai, bai, bai. Vale. Da gero, ik pentsatzeke nada, ik pentsatzekan eran. Ik, ahi baiz denbora guztien negatibo pentsatzen, ez tek ikusiko inoiz seinalei da gauza honi, beti gauza txarrak. Dun ikasi behar dio baita ere, jakiten guk nola komunika, nola esan, nola eskau seinale horiek. Zer adierazi. Bikain. Eta hori adibidez en jaio iteaiz, no? Ni adibidez nahi baiaten bai. Medium bat bueno. Izan ezin dilat, o... Baina ez. O pixka kontzentratu inbiar deko, pixka... Hombre, iaiz, Messi, zukalde. Messi, zukaldia. Bueno, eskerkasko. Hombre, guandik, guandik. Entrenatzen manak pixkito onare izango nak. Baina ez nauk izango ibizelako ona. Zei ja, berezkoa daukek, ez? Orduan, danon jaiotza dituk doai konkretu batzoken, ez? Klaribidentzia zatezena, klari igarletza, klari sentientzia, eta klari entzumena. Osa, danon zaukera ikusteko, entzuteko, da sentitzeko gaitasun hori. Eta hori naturak ematen zio. Hori geurea dek, berezkoa dek. Baina gero hori ikasi zaik hau pixka tobetzen. Azkenen, ikerko izakek hau txona, baina ez baldin badukek teknikaik. Hori, obestuko. Klaro. Hortzun ikasi behar dek baitere teknika eta nola koloka hau txat, eta nola simboloiek ulertzen jakin, eta nola... Bai, bizitza da, danian bezala landu inberdiala gauzak, eta esaten dut dano da eskola gaitasuna, baina batzutan armaioan zartuta azkaula eta ez ditugula lantzen, ez da? Zagatzu Messi, eta ez datzu, ba, Urola. Bale, bale.
Bueno, bagistak aurreka, zen buzen aztu ezu hori? Ondo, nistea ja. Ezin jobe, ezin jobe, illa arrotu indeketa dana, onna. Ezuz, hemen berriketa onta. Bueno, nik ikusi zuen menzek gorri jatea zaigun. Mundiala, bai, handik etxen inberdiate, eh? Ingo aldezu. Ama, zuri gustako zatzoa. Bai, eh? Zenik gozok eta itetxeatenen, gero etxeko dena imateza poratzeko. Bai, ez da, bueno, aberrek jadan da iriste zaizuen danai, eh? Ingo deuna da, hau, labian sartu. Bai. Hemen txegarriko deu, esan bezala, 40 minutu tardatuko ditu, eta bitartean jungo gea, urraki esnekiak ikustea, ikusiko zuen, beha eskae behiak, beha egiteue gurina, beha egiteue gauza mordo bat. Guazen bertara. Kaixo, Joseba, ni Xabier naiz, da hemen errezilko ezamanea basarrien zaudete. Eta horrein jakutsiko duzuet, guk egitetuen esnekiak urraki izenakin. Gu bizitza guztien ba, basarri esnebeiekin dedikatu geha, baina duela 7 urte edo 8, pixkat aldaketa bat ematea pentsatzen duen, eta seginen esnia urraki izenakin ba, salmenta zuzenian poltsatan saltzen. Duela 5 urte, emaztea lehen kanpuan lan aite zuen, eta bera ere basarrira etorri zen, eta orduan hasi ginen bai jogurrak egiten. Zapore dia, naturalian, azukre kainakin, marru bizkoa, basako frutuak, limoia eta melokotoia. Eta egiten ditugu tamaino ezberdinak, 125 txikiak eta kilo erdikoak. Eta ondoren mantekila eta gazta zabalgarria. Hoi duela 2 urteko proiektu izen da. Azkeun behien arraza dira, ba, bi arraza, bat frebika eta bestia frisoia. Frisoia da lehendikan betidanikan etorri dana, eta duela urte batzutatikan aldatzen ari ga ba, frebika hobeto etortzen zagulako ba, gure produktu gehiteko. Jaiotzen dien ian, hemen dauzkagu, bestaldien dauzkagun aria, ba, jesten dienak eta pixkat atzeago ba, antzututa daudenak. Duela 6 hilabete oro aldaketa bat egin genuen ba, jesteko prozesuan, sartu genuen robota bat, den automatiko egiten du, behia beha gogoa dakanin beha juten da, beha jesten du, eta gero ba, esne hori hartu eta jongo geha horradorea ba, ba, mantekile egitea. Bueno, hemen daukago lehen ekarri dugun esnia, eta hemen botako dugu ontzi honeta. Ontzi honek egiten duena da, esnia eta esne gaina bereiztu. Handik ateratzen da esnea eta hemendik esne gaina. Eta guen, ba, lortu duen esne gaina, ba, jarriko dugu pasteurizatzen. Eta pasteurizatu ondoren, ba, utziko dugu fermentatzen, ba, ordu batzuk, ba, gero mantekeran egin ahal izateko. Hemendako guen, esne gaina pasteurizatuta eta ia bere pH ondo daukala, eta guen ingo dugu da, mantekera honetan bota eta honek bere prozesu egiten utziko dio, ba, 8-10 minututan ja mantekila egin dauken dezake. Gurina leheno, gure gurasoek eta esaten zuten. Oain gurina ez da egiten, gurina esnean aprobetxamentu bat bezala hartzen dalako. Karo, salduko balitz, esne gaingabetua, edukiko duke esne gaina eta horrekin aprobetxeko duke ba, gurina egiteko. Horregatik ez da inbeste egiten. Hemen daukago gurin blokea, bloke honekin egin gendeko bain, ja kortek emango izkeu, eta 250 gramoko zatitan, ba, ja saltzeko modurun preparatuta jarriko dugu. Gure salmentako toki zehana da, ba, Azpeiti eta Azkoiti. Eta gero egiten dugu astien egun baten, ba, Arrua, Zumaia, Zarautz eta Orion. Egin da dakeu, ja prest dago dendara emateko, eta bueno, jarri dugu irangutze data, eta 21 barru, ja janda egon berruke. Bueno, Joseba, hemen dazkak gure produktuak urraki izenarekin. Beraz, nahi baldin baituk, etorri probatzea, edo bestela, eaman. Hemen hongo ditugu, nahi genin etorri, aio! Xabier, ai ama, zelan txukuna, eh? Hombre, bueno, hori zora agarria. Zora agarria, behiak ze txukun zaitu, geho zema jogurrak, guriñak, gauza mordo bat itezue. Eta hori, hola jarraitu guri janari goxuak iteko, ez da? Bai, bai, zeiko benun ekoiz legabe. Hori, nahi umetako gauzek akordazte zistek. Bai, ez da? Ona. Bueno, gurian jarraituko deu, eskerrik asko, eta esan dakoa, horrela jarraitu. Bueno, guain pare bagau zein beritugu. A ber. Red Velveta dakau ja labian. Ingo izut txokolate urtu, bale? Venga. Txokolate urtutzeko garaian beti esaten den, baina berri esango ez. Itean deuna da.
Oita ma segundu eman, eta kio pixkan astu, eta berriro. Guzti zitema bai. Zua ziren, erritea erdikua. Ah, bi tandatan. Bai, bi edo hiru tandatan obeto. Berozen txokolate klase? Bai, zeatik, nola bakizue mikrouinak beti teu erdilan behotu. Ah. Eta ordu nitea, erdikua erre eta bazterrekua gorra geldi. Behitekoa ez, no, eh? Normala, normala. Ez nedune. Bai, ez nedune, edo zein, ego, beltza, ez nedune, o bestia, beti hola inezkeo, obeto. Ah, bale, bale. Bai, bai, ikusiko zu, guain, bal, oita ma segundu inditu, nik iten diotena da hartu, eta... Beti pare volta txiki pare bat eman, eta berriro eman. Beti claro, golpe bi o hiru golpetan. Erdin netezak. Bai, bai. Eta ya, gaina ya. Txokolatek, garrantzitsuaek, berroita mar bost gradutikan ez pasatzia. Zeatikan, bestela zapore asko mantekak eta sufritu ditu, eta zapore asko galtzen dira, eta ez da ingo xua gelditzen. Bueno. Orduan, horreatikan beti baino marian urtutzei dira txokolatek claro. Eta olakoak. Zartaian berotu ezkio zuzenian, desastre. Desastre, akabo. Bueno, erritea. Ondozio jakitea, bastane. Gaina gozo binta gustatzen mazaik, hoi garrantzitsua, bai. Kusiko, guain hola, eta baitu, guain ikustezu, jaurtutzen hasi dira da. Baino, beti pixa moitu, eta barroa. Truko mundiala. Bueno, eta Mikel, hau era haigaitukela urtutzen, espirituakin jarraituko jago, bale? Bai, bai. Baina ez teke auki behar bildurre, eh? Ez, ez da? Hendai bildurrez hartzitzuak espiritui. Ai, zaki zei zengo bazan bezala. Espirituak, eta zehazaltzi, asuna ez unian, o igual ez tezun nian nahi ere bai, o zugori ez tezu hori ja ezin da kontrolatu. Igual nahi ez unian kontzentratu itezea eta hobetik bai. Uste entzute jozu. Bitati pixkat. Entrenatzen maiz, eta ikasten bade teknika nola dan, Euneko laro gaita mabos kontrola olezkek. Eta ikna ekanen tortzitu. Bueno, mazume, ez, gaizki izan dira. Ikna ekanen lehio bat irikitzek, eta ikustek lehio horren barrutek. Eta ikestekanen nahi, ba, itxitek, lehioa. Vale. Ez tek behaik tortzitzela. Nik ezin dizkiat espirituk ekarri. Espiritu vale. Dek, ire familiarra, ire amona, ire aitona, ire osaba. Berdin edek, rapazakoen, ez daukela gorputz fizikoa. Orduan, behar leheno zeuken karaterrakin jarraitzeik. Orduan, behar etorriko dek nahi bau, albau, eta guk laundu dizkiau, bat zubi hori egiten, ez? Baina nik zinat ekarri. Baina egia dek, batzutan, pues, ni nahi gabere azaltzituk, ez? Eta asko pasatzen zitek, ba, igual klasik ematen, nahi nahi zela, o lagun arten, da, tak, beste toki batea behitzen dian da. Mikel, noa, ja, ez da, ez, ni nahi dian ditximula, baina ja, hor konturatzituk, igual, etorri da ara maten batez. I pentsa, guko dela hemen, baina okay, hemen... Basek ikenak ja espirituak nibiltza izela, ja hortxe dut egin, hau guena laia laizo. Claro. Zero, barriten diaz batzutan, porque askotan igual familiai deitzen zoat, ez? Ba, ume nola den jakiteko, o igual COVID-ekin ondana matemaz da. A ver, nola da, ez dakiz zein da. Zeba, ze pasado da. Ah, claro. Ez, aldetze arren. Bai, horre kontuzi behar dio, baina... Guk ezin dira ekarri espiritua, eta espiritu guztik inoiz mine emango, pelikulatan da saltzen den gauza hori de katia uiten dila, da iratzetik... Oie, no, oie, no. Son pelikulas, no? Pelikulas. Ba, ba. Vale, nik hau botatzen guguna eta inazten jun, vale? Inazto. Ui, que bueno. Garra itxura, eh? Que bueno. Ona, oi ongo, eke garra baino bia. Mundiala, vale, baina adibidez, espiritu horietan. Bai. Esan desuna, igual, gehiago zera saltzea, txarrak, onak, o... Baina txarretzatik. Ez ziok txarriko esan dek, claro. No? Ja, hain hau nahi aliatzea. Ez di, kasuetan da. Vale. Konta, ez. Kasuetan da. Vale, baina... Baina, a ber, pelikulak da hori saltzei, be. Espiritu txarra, espiritu gaiztoak, da. Claro, ez que onak eta maitasunak ez dik saltzen entradaik, bakik. Beti bildurra da, beti kontrola. Batzuten, eote ditu, ba, espiritu batzuk, ba, ez dizena konturatzen, hildinak. O ez dizena juten, jomberde bentokira, zuzenen. Baina, danak azkenen jute ditu, gu pentsabar dia, gu izgela jaiotzen bakarrik, buztekito bat daukula gurekin tortze izenak, bidelagunak, bidelagunak, gia espiritualak, Vale. Eta guiltze genene horiek horre otitu. Gordo, nek igual eukidek trauma bat, eukidek txok bat, o gaixoik hau da ez diezan, gaixoik hau ala da hilingo aizekela. Da, bueno, ba, zeran igual kostak-kostak pixkat hila aizekela konturatzea. Da, egon ez pixka galduta egun bat bi hiru. Baina hortzadek ire bide lagunak, ire gia espiritual horiek hortan laguntzeko. Aparte, askotan, naiz da kolpetik izan, animak bazakek gutxi gelditzen zaiola. Fijako zineten askotan igual ez,
norbait hildana oso gaztea da, jo, justu bizitzeko momentuik onenean. Bai. Ontxe hau konpunduzun, ontxe bikutea zeuken, ontxe hau entzun da, jo, momentuik onenen zaonen hiltzan. Da hori izate da, behak etzekik, amen, baina amen barrun, zozerrek zatezio, hau izak, honean junai, honekin itze izak, honetan zatuai, da gauze konpontzen azteitu, ze behak bere animak barrun, bazakik, utxik elditzen zaiola. Ez, askotan pentsatzen dira, jo, konturo gabe junda, bakarrik junda, ez tegun bakarrik, bere familiarrak torrezizkoak bila da, bere bidelagunak zauzkoik baitare. Baina, naiz da beha kognitibamente, konsienteki ez jakin, beha barrenen bazakin, ez? Da jende asko esaten dik, jo, ba, esatezun gaztik hilko zala, o esatezun inoz itzala itonduko, edo beha komentatzezun hau eta hau. Horidek, ba, beha barrundik... Barrund zerbaitek zehuzkan claro, diola. Zena bat, hor, etzakik igual esplikatzen. Da, baina bere animak, esatezioak, ei, mohi guai, hiri gutxi gelditzezak eta. Ez? Eta, danok topfetuk kontratu batekin. Apuratzen, egin, hau, pixka zehatik. Ni oso askar bizinauk eta tan atoa letxena bueno, idiatin da, igual, norbaitek esatezioak barruan askar bukatuko no, zaitekela. Ba, hirrendik asko gelditzezak, lasai. Bai, eh? Hirrendik aitzondo inberdek. Benetan. Ba. Eta orduan, lasai hon bernauk ikori izan diakelako. Bai, eh? Zatik, eh? Da, bidaia tzea tokatzen zak asko. Da, fikate, nik ikusten jatiri, tzakeat, ja, zehizekan noez, baina proiektu bat Amerikan, Amerika Latina. Benetan? Bai, bai, bai. O polita izan diakak. Hondik proiektu asko gelditzen zezik. Da, liburuak eta historik. Nolak ikori, guain? Espiritu batateak hemen da kontatu indik, o ikeuk? Ni fijatzen hau, ez? Hemen honea bitu berren, beste gurin honi bitu berren. Bai. Fijatzen hau kola, ire atzen, da, ire atzen azaltzizite kola pantalla bat betzela, da hori ikusten diat. Pelikula bat betzela. Ez beti funtzionatzen, eh? Ikustakotuko zitaiten, ire papelian sartzea, nire ba, boi ikusi alizateko, baina hori... Etzakea ba, eh? Eh? Etzakea ba, bat zuten... Ba, bengo zatxarra zentuko isike bai, ez da? Nik torri zizte batzutan... Neure eriotza adibidez, torri ziteken noiz izan behar duen, da nola? Ibakik, ordu, nori? Bai. Eta... Oso, ez, eta familiar batzun eriotza ere bai, eta... Ez teke... Ez teke erreza, ez teke erreza. Eta adibidez... Launtzeik asko, ze, ik prestatuite aiz aurretik, eta pertsona horrekin etzak gelditzen pendiente zerre. Baina momentua iristen nahi danen, ez, badakik, badatorra, baina ez ten nahi etortzea, eta saiatzea aiz aldatzea. Baina ez eta hori, ba, oso, oso gogorra dek. Duelo aurretik pasatzek. Berezia, bueno, berezia. Zaile, zaile. Zaian urre. Eta gero, albizte honak, bai, emateituk, eta, bueno, horreke ikusite jendea hila honduite jokela, eta jendea, ba, hori, barneko pake horrekin juten dela, da eriotzai bildurrek juntezikok, eta, ba, behak igual pendientez euskena bere zenidekin konpondu itezkik, eta lazaitu iteziko barrena, eta, jo, horrek asko balio dik. Eta ikadibidez, esan dekena, oso gai gogorraitu, ba, eriotzan alde itzitekenia, bai. Baina, bueno, azkenia nik esan deken bezala, ez de gain gogorra, etziutek esplikatzen eriotza danoi iritsiko zaigula, ez da? Bai, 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 dek... Baina, gauza politakik esan deken bezala, ez da, hi, ba... Hi, hau izango aiz, o, hau gertatuko zait, eta geho ikusteken nian, hi, eta bai. Geho orduan jendia zer sinistik, gertatu arte zik sinisten da geho, bueno, bai, o... Beto, asko zeudek, hori, ez de bena sinisten, gertatu arte. Ez da, beste asko zaudek, ba, hori, ba... Igual gehiagia sinisten duten nake bai, da... No, Mikel ez ezete, da Mikel ez noa behitzea, da... Oh, ezin diatez errezan, porque dana kondizionatzeitu. Claro. Baina dira, ik euneko eunan no, badakik hoi gertatuko ala. Hoi, euneko ik, eunen... Ikasiek ikusiekena gertatu itekela beti. Segun nolako dan mensajea. Nik ikusten diatenen, espiritu claro, batek... Segun nola irakurtzeken hoi, ez da? O segun nola iristen dan, nik ikusten diatekenen, espiritu batek ematen duna mezue, orduan bazakiat, hola izengoala, bai hola bai. Espiritu guztitu ginoiz konfunditzen. Hoi nik simbolo bat interpretau behar badet, hor, ba, esango nik, euneko laro getamar, yeah. Gertauko dala, baina hoi beti daukek alderdi bat, ik esan lehizkikene, bueno, ba, autopisten zarautzen erten berren, amare betan jo jarretuko diat. Ik badaukek zati bat aldau lehizkikena, da igual gertauko zak, baina berandugo, olenuo. Yeah. Ez? Orduan hor, baina espiritu batek esaten duenen... Claro, esate, bai, gertatuko zaik, azortzilan iztripua, bai, nahu, sartuko azortzila inoiz, da etxe gertatuko. Olgoa gertatzen zaik, bi hilabete berandu, oh. Ja. Betu, nintzukeat,
lagun bat, beak ikusi zuna, beharen mediuna dek, eta beak ikusi zian iztipu bat ekiko zula, motor baten. Bai. Bai, hartu palakin horrela bildurri gabe, hartu, eta gun botatzen. Piskanak hau beto, eh? Vale. Horrena laurden bat, eta behar gainuntzekua. Hola, toma ja. Hoidek. Hau zema zakote da? Hori da, gazta krematxua. Ah, Philadelphia. Bai, antzeko bat, bai. Hauzo do. Ba, nire ezagun honek ikusitzen beak iztipu bat eukiko zula. Motor baten, eta motora zala urdine gorrie, eta txurie. Eta beha motorren ibiltzen, bueno, du motorra ilazoa, motora zalduzian, da motorren, nada, etzala ibiliko. Da, handik, sei o zortzi hilabete hartu zian neska bat, Kanariasekoa. Bai. Neska horrekin junuan Kanariasea, eta moto akuatika horietako baten zaudela, ikusten iztripo eukizian, beso bat hautsi zian, zaitza hautsi zian, da uretan zaola barrun, uretan, da minez, kontura guan, moto akuatika hori, zara, urdine, gorrie, da txuria. Dun, ebitau zian, hilabete batzuk, baina gauza asko zodek, destinoz dauzkegunago. Aukera ditugunak ala izan berdutela mundu honta etorri baino lehena. Orduan, gertako etu. Bueno, ze musu horrekin. Oso gaizki, hau den. Ez, hola, hori kremat. Urtu. Hori hola izan berdu, krematxo betu, eh? Baina hor, brumo zea batzu zezka. Brumito batzu zezka, bueno, betu zezka. Brumito jek entzeko. Kristona, zezka, batzu. Kristona, zezka. Bez, ikindekenak nahi deitu. Eta guainiko zeunaek. Barillatxo bat hartu. Golpe txiki bat, eman. Golpe txiki bat, eman hola barillakin. Eta krumito horiek egin dugu zizio, bale? Oie, baiok. Erreminta, eroki eman berdiak ez, beste hori. Hori, argita garbi. Venga. Zindia niko nekin. Betu, hartu hola. Pulamentuakin, hau hola ondo heldu. A ver. Eta, eman eurra. Zindazio. Gio, atea barrukua. Bai. Eta berri behur pixka, baitu betu ze fina gartzean. Vale. Buenísimo. Gimnasio bueno, agarra de nuevo. Osu así, ¿ok? Oso. Oso. Bueno, dakau Red Velveta labian. Krematxua heme. Eta konfitura heme nebai, beitu nola murriztu dan. Piska que yo utziko dobe murrizten. Eta bitartian jungo gaitu, txokolatez irun. Oh. Eta ikusiko zuze bomboi txukunen diuen. Guazen bertara. Kaixo Joseba, Aitziber naiz, gaude txokolate de Irunen, guazen barrura ikustera zer egiten dugun. Orain dela bi urte, proiektu honekin hasi ginean aizpatan, nire ametxe izango zen beti gozogintza jartzea, eta egiten ditugu bonboiak, txokolate tabletak, piez asko, ditugu zapatak, boltsak ditugu baita ere, oso politak, eta gero baita ere, pues, gitarra elektrikoa igual relleno trufarekin, gero trufak baita ere, eta eskaera desberdin, soguntze pertsona zer nahi duen, begiratzen dugu aber nola egin dezakegun, eta bueno, saiatzen egiten. Irun eukidu tradizio oso handia txokolatekin, hemen jaiozan fabrika bat txokolatean oso garrantzitsua, eta Irungo giardia egin dute lana txokolatearekin, edo eta orduan pues, gustokoa daukate gaztiak etortzen direla tabletak dira, eta gero baita ere helduak ere bai pues, bonboiak eta trufak pues, asko gustatzen zaie, eta gero, klaro, pues, umia, pues, bueno, pues, piruletak eta animaliek, pixka denetikan. Orain, obradorea joango gara, eta ingo dugu bonboia de praline txispeante. Kusiko dute ez goxua eta polita. Ba, hemen ditugu gure osagaiak almendran pralinea, gero hortxe daukagu txokolatia, esneduna, eta beste potetxoan daukagu txispeante deitzen jogu da, petazetan antzekoa, baina bueno, txokolatekin biluta. Eta hemen txe daukagu gero gure moldea, eta atzian daukagu gure txokolatia. Beltza da, eta bueno, daukagu makina, porque egon berdu 45 graduan, baina gero jatxiten jogu temperatura. Gure lehenengo pasua da molde hartu, jarriko dugu makinan, txokolatez beteko dugu, eta ustu ingo dugu. Anedota bezala, kontatuko dizuet, gure eskaparatean eguzki asko mateu. Eta behin naukan izurde bat, begiratu nun, eta izurdea hortzegon. Eta berriro, bueltatu nintzen, eta izurde erdila falta zen. Osa, urtu egin zen. Ja dago pres, betetzeko gure osagaiak. Hemen daukagu almendran pralinea eta hemen kobertura esniana. Orduan ingo dugu, pues, nastu, puliki-puliki, behin dena hola nastuta. Orain, jarriko jogu txispeantea dala petazetan antzekoa, baina biluta txokolatearekin. Orduan hau botako jogu
eta nastu. Honek zer egiten du? Pues ahoan sartezunean, leztu ahoan edo sensazio arrarua, baina oso gozua. Gure rellenoa prest daukagu, mangan jarriko dugu, eta jarriko dugu moldean betetzeko gure bonboia. Berriro makinan jarriko dugu kapa fina bat txokolateana, eta oztutzen danean, ja, buelta emango dugu, eta ja, prest daukagu gure bonboia. Bueno, Joseba, pues hementxe daude bonboiak, amaitu txugu, eta bueno, etorri nahi dezunean, gobidatuta zaude, daude txokolatez de Irunen, Plaza San Juanen, así que mila esker eta urrengo arte, agur! Ai, ama, Itxiber, eharra petazeta sartu duzuna bixigarri hori bonboian barruan, eh? Eharra, eh? Mundiala, hori proben berko jau, eh? Mundiala. Eta zanduna, Irunen beti onda gaina kulturaneo txokolate, gero nik esautu nitu nebai txokolatez Brasil, ze arrakazta eukizuen, eta oso ondo, egia esan txokolatez aliak ni uste illadan ogeala, ez da? Bueno, bai, bai. Txokolate gabe. Bai, bai, pekata minuta de baino. Tristi izango zan bizitza. Bueno, pare bau zain miarritu hemen, bat. A ver. Indeu marmela dao, ja. Iragatzingo deo, bakizue... Bai, itxura arrastaukekonek, eh? Bakizue pepita asko askala, frambuesitak. Eta ingo deuna da, berta bota. Bai, a ver. Eta iragatzi. Eman guzun mingaina bat finago ibiltzeko, bale? Bai, nire erreminta honak eman, eh? Bai, bai, lehenore ilia da indiat, eh? Erlia da, nik zakitela. Bale, sartu, dena bota, eta zanpatu dola, mingainakin lasai, lasai, eta txukun txukun atea. Nik hemen txedakatena da, behitu. Txokolatia, atemperatzen egon naiz, eta atemperatuta dakat. Ingo deuna da, pare bat gauzatxo. Apaingarri gisa erabiltzeko, bale? Azteko eta behin, behitu, marrubi pare bat jarriko ditugu, txokolate txurillakin, behitu ze gauza erreza, eh? Txokolatia temperatu, bertan sartu, eta... Iepala, bat. Txokolatea da marrubi bak, izetala beti romantiko. Oidek, hau afrodisiako esatele. Bueno, eta... Iga, baitu zaki, ligatzeko garaian da olakotan, eba ize, ze, fini, miliko aiz, ez da? Ez zertako balio izan ere doai honek. Ez, doai horrek ez dik balio izan. Ligatzeko ez. Ne beti izaten zaten, ai, que simpatiko! Ligatzeko rungo da. Jo batez, jo batez. Ela una ligatzen zian, da ni simpatiko. Bale. Ai, ama. Bueno, eta aparte ere bai, bakite bai, tarota eta ezakit kafen ondarrakin edo holako historik irakurtzen bazkizula, ez da? Nik kafen ondarra ez, Kartak bai. Kartak bai, ez que nik bildure hartu nitxoan doai honei. Orduan, hazen nitxean, ba, kartak, jokoko kartak, irakurtzen. Zepentsatzen egin, jo, ba, hau, hobeto onartzen da, edo hau jendek errezo hartuko, ez, da gero... Hor oso radikala itezitekan. Nik enakean irakurtzen, baina nik zatenean kartak irakurtzen ditula. Terri kasinean tarota. Baina ez teatiten, ega utzita zauka tarota. Zeatikan? Ba, bestela, informazio gehiago emateiat. Da denbora gutxigon, da konkretuko, ez? Tarotak askotan emateik gia bat, orientazio bat. Baina ez teak hain konkretua. Orduan, ba, nahi odiat, ez? Ez naztutzeko, orduan. Bueno, ez que beste doaiakin, mediunidadeakin, igarletzakin, azkarro, denbora gutxigun da konkretugo, datu zehatzago. Baina, bueno, batzutan jendek eskatzezik, eskatzeitenen, itezua, baina, pixka ja lagatazakeat hori. Beitu menta horri hauek, hau leheno askiten egun guaini bai, eskontzetako beti pastelan gaini jartzeko. Beitu zetxukun abian, Horrela itezu. Kei, mesi. Eta guai, hemen dakat. Espatula txiki bat berdet, bueno, hausia dakat, moldatuko naiz, eta ite diotena da, jarri purdin, eta aurrak agota. Txat. Hala. Txat. Txat. Bale. Eta, bale. Kusiko zukero guain, gogortzen dianian. Baina gero hori guketxen ezin dia, baina, hola. Bai, berdin, berdin. Berdin, berdin. Hori de pelukira gota etzekan emezela. Usa hau etzeken hola, da gero, etxen ez dikatetzen berdin. Ez dikatetzen berdin. Zaiatu inber, zaiatu inber. Aurren ingoan ez ditu kateatzen gauzak. Bueno, ingo dio. Ingo dio nahi, gau emez jarri. Eta behitu, behitu, txokolatia, ondoa temperatu da honian, behitu, nola gogortu dan. Bai, bai, bai. Zehituan gogortzea. Eta guain hau ikutu berezi bat emateko, volumen pixka temateko, gauza bat ingo jo, hemen jarriko jot. Behitu, hola, sartu pale jo, buelta txiki bat eman. Hemen, bai, sartu pale jo, buelta txiki bat eman. Eta bi egin sartuko jo, pastela jola, altura pixka temateko. Olau ahi jarriko jo.
Laua. Laua egin jarriko zio. Erdizka zibiliko haitu erdizka, eh? Venga, laua egin jarriko zio. Agola? Danago, jo, bestela batez. Danago batez. Claro. Itzaket ondo haina izen, no ez? Baina minestik asko kertetzen, eh? A ver. Baina azpitik erten beraldik, ne? Ondo ajaiz, ondo ajaiz. Guain hemen ingoikeneko, egun garbitu. Dai. Eta guain azpitik anzampatu gola, eh? Ah. Ez dia basko berrola, pixkat horrekin nahiko jako, eh? Oh, dara kampoa. Dara kampoa, ez dira. Ez dira, iba alekin adibidez hori kampoa jungo gala guain. Bai, zea. Vale, vale. Nien nago jangoikoa, eh? Vale, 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 vale. Gero gaina, hori galdera bat askotan egite ibena, gu ez dituk adibino. Adibino agetxe batez, da? Berina eta ez dituk adibino, nik ez gauzek azmatzen da, zenbat kotxe dauzkekan hori, no? Nik ikustetena da espiritu kontatzei, bera? Vale. Normalen, trascendentala izatek, baina askotan, ba, igual ez dain trascendentala. Baina, bai, ez berdin du behar dia hori. Ados, ados. Bai, horri bai mateu altzutan asmatu inbiar dezula, ez da? Bueno, da gero jendek zauke bildur bat, nahi begita behitzeko, esatezi, ez zu duzu ez zu begi batzu, da, ze begikin ez zu ba behitatzea, oh. Ezketenakin, nioztea pentsatze bela etxakea ze ikusiko jotela, baina askotan normal, normal nitxo, leheno kontatzen iana familina, ez da? Ze moru, zati, zati da, behitzez, ez zu begi batzuk, da. Normalare izan behar da, da guke badauzke gure momentu, ba, deskonetatze deunak. Bai, ez da. Bestela zorango nitxean, eh? Bestela zoratu, bai, dudik gabe, dudik gabe. Bueno, ikus ezo hemen, egin deula iru bat, bi, ta iru. Eta hoen inbiar deuna da, bete. Vale. Hoi gero jarriko jo hemen goiarakin pixkat, bai. Eta hoen inbiar deuna da, bete. Inbiar detena da leno, espatula bakarragat. Mentxe, garbituko, et? Eta ingo deuna da, behitu. Guain, hartu. Beti hau, ite deuna da, behitu, eh? Hainbeste indarra esiteko, hemen goian eusten basu, eunduko indarra inberesu. Beti iten deu, pixkat hartu hemen, bai. Eta txiki jan, beti errexo itea. Ah. Vale? Harriko jau pixkat horrela. Ez gehi dakek estilo bat. Hau bakarrik ite jateta. Hau bakarrik ite jateta, gaizkin gobanian errexak. Ba, gaizkin gobanian errexak. Baina, hau mesi. Messi. Era regatia ingo jatena. Ai ama. Bat, bi, eta gainentzuko baina ikusi zu, hola, asko zerreza goitea indarra. Ira baiz pixketa adibino, zinik aspalditin daukean, red velvet tartau iten ikasteko gogoa. Benetan? Bai, bai. Eta kasualidadia izan deko nea etorri? Ez ba. Ez, kasualidadia nahi tezan dit, eh? Baina nahi zantzatekan, inberdeu vegetariano menu bat, da gaur, postre. Donau, sorpresa ona. Ogoetik orkestrata izan dek, eh? Bikain, bikain. Oide ona izatek. Bueno, betu, betu. Guain olaite dugu. Wow. Piskat laua jarri. Eta bein, laua da honian. A ber, etxinite deunen. Zek, ertetze egun guri. Bueno, bestela mantxo egun, lasai, eta presi gabe, txukun eta garbi. Eta geho, beti xatarro bateatzen behar. Garrantzitsuna, goxioa otia. Bueno, eta... nik enian gaunetan desastre bat. Karamelokin da natakin. A ber, ze kontatu, kontatu, ze gertatu guan. Karamelua natan gainean botan ula. Karamelua natan gainean. Dena urtu. Seguru, beruakin. Baina ona, ona zauan, eh? Ona zeon. Hori ez. Bueno, hau, ba, betu, ja, nola gaur egun dator, hau gehiago txukundu genuen, baina hola xe jarriko dugu, betu, eh? Bai. Platera mila nikoa. Nire uste jarriko dugu la. Hemen, a ber. Azteko eta behin, pastela hau, hartu, eta gainen jarri. Azteko. Beharra. Vale. Eta guain, inbiar deu, txukun-txukun jarri. Eta errez, beti izaten denik, errez gauza gutxikin, txukuno gelditzea gauza. Eztia gehiagik jarri behar. Jarriko jau marrubi bat, hemen jarriko jau, olako pusketa bat. Bio hartuko ditugu behitu, eh? Tengo deu, bat, bi, iru, lau, bost, vale? Guain, goia txiki bat hartuko, et? Mundiala. Jarriko jau. A ver. Honekin. Ahi ba. Behitu. Eta honekin, behitu hemen txontxorra bat, hemen beste txontxorra bat, eta hemen beste bat, oso ondo. Eta guain, falta zaiguna da, aber gortu zaizkiun, terreko gehanea, eta esan dakua, ondo inda balin badaude, gorrak egon behar duet, tita batian. Eta ikusi zezue, ia hemen kanpoan gortu diala, ordu nik ziur naho, gortu zaizkiula bat hemen, beste hemen, hirugarren hemen, eta haure, hau, hiri lako ja sartzen. A ber. Sartu euke bai. Bai, nik gero, hau nun, hemen bizkotxon? Na eken lekuan. Venga, txak, venga, bandera. Txak, txak, txak. Bandera.
eta txak. Hala. Indiu gaurkuan ebai. Bueno, oi, ba hori bat. Ea, ikuste jagen eunen baten liburu batekin, o Sudamerikan, da, kasun goiak, kasun goiak. Iken katzun egin. Vale, hori bat. Eta ik, eiteken nien tarta etxian guri argazkia bialdu, eh? Onda hartatzen bai, porque hau, etxio superatzek, eh? Hau, etxio superatzek. Bueno, lagunak, muxio ondi bat, eta bihar arte. Adio, pelatio.